Epaile jauna, hitza eskatzen dut. Eskatzen dut gobernuak abiaraz dezala eta liderra dadila politikak definitzeko prozesua. Aurrekontuak eta laugarapen jasangarriaren helburuaren implementazioko mekanismo instituzionalak. Epaile jauna, hitza eskatzen dut. Eskatzen dut administrazioak gardenak izan daitezela laugarapen jasangarriaren helburua lortzeko orduan eta publiko egin dezatela. Epaile jauna, hitz eskatzen dut. Eskatzen dut herritarrek aktiboki parte har dezatela eskatzen dut. Eta antolaketek herritarrok eta sozietate zibilak parte har dezakete. Epaile jauna, hitza eskatzen dut. Eskatzen dut heziketa doako kalitate zuzeneko izan dadila. Eskatzen dut heziketarako eskubidea bermua dadila eskatzen dugu ere. Epaile jauna, hitza eskatzen dut. Eskatzen dut beharrezko funtsen hornidura heziketa finantzatzeko berma dadila.